Hainfernu eutsi zion bere horri, zalantza jarri zuen azkenerako, egia izatea nahi ziur asko. Berez, abaituak ez zion argi esan gaitzaren transmisio bidea sexuala soilik izan behar zuenik. Egon zitekeen besterik, tartean bainujantzi bustiarekin eguzkitan egonda errazten zirenak. Azken finean, abaituari arrazoizkoak iruditu balitzaizkion amaren aholkuak, eta pentsatu nahi izan zuen, auskalo zein bidez, bera zela agian infektatua, eta Martin kutsatzen ahal zuena, botikak hartzen ez bazituen behintzat. Demasekoa litzateke errudun sentitzera iritzi zela esatea, baina zalantzarik ezin egitekoa zen Martinek ahalegin guztiak egin zituela, atertu gabe hitz egin bazuen antibiotikoak hartzeak dakartzan kalteei buruz, bakterioak erresistenteak egiteko arriskuaz eta hesteetako florarako duen ondorio suntsitzaileaz jogurtak irentziz ekiditen saiatzen zena. Gaitzaren iturburuaz zalantza instalatu zitzaionez, hain irmo esaten baitzion nola pentsa zezakeen filologo potxoloarekin ohera zitekenik. Normaltasunera itzuli ziren berriz eta solasean zeudela, abaituak bere irakurlea zela aitortu ziola kontatzeko ahulezia izan zuen, eta bere narrazioetan azaltzen ziren hotzetako txokoak atzematea gustatzen zitzaiola, nahiz izan faltsuz azaltzen ziren. San Pedrotan lagun kuadrilla batekin urtero bazkaltzera biltzen zen mendiza jatetzea bezala.